bertsolariz, narrazkilariz, itzultzaiez, kantariz, musikariz, kazetariz, idazlez osatu da Leanartea izeneko intersindikala. Euskararen langile autonomoak gara, langile xumeak, eta prekaritatean bizi gara. Horregatik egin dugu bat zuekin Euskal Herriko eskubide sozialen kartan. Horregatik eta kulturak ezin duelako bizi gizarteari ez ikusiarena eginez. Astelen entzuten dugu gureak ez daukala erremediorik, alferrik dela arraunean egitea. Goiz edo berandu ondora joako garela, gezera da. Arraun egiteko jai eginen, arraun eginez aurrera egiteko. Nuestra juventud dará, arraun, arraun, se da tanduas. Nuestra juventud dará, arraun, arraun, se da tanduas. Espíritu de raza, espíritu de raza. Mugas, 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 mugas. Arrona, arrona, se llama de oas, no es el mundo.